Bi ardatz nagusi uztartzen ari gara, inoiz egin ez den ariketa burutzen ari gara. Batetik, sistema osoaren irakurketa egiten ari gara, etapa ziklo bakoitzak dituen premietatik abiatuta, eta era berean euren arteko uztardurak bilatuz. Beraz, aurre hezkuntza, lehen hezkuntza, bigarren hezkuntza, batxilergoa, lanbide heziketa, unibertsitatea. Egintasmo hau baitezpadakoa da, lehenik Euskal Herri osoko jendeak hemen bildu baigira. Beraz, lurraldetasun osoa konduan hartu hau baita. Hemen Ficoban, ia 50 pertsona elkartu gara, beste horren beste ia ditugu ere atxikituta bide honetan, eta hezkuntzan arituak dira, arituak, lurralde guztietako arituak. Gaurkoa bereziki, importantea da niretzat, zebait konkretua saiatuko gara sortzen. Gaur momentua da, Euskik hezkuntzaren 19. kongresura eramateko ondorioak ataratzeko. Eta zer da eramatean diduguna gure kongresu horretara? Hezkuntzaren Euskal Herri mailako lan lerro estrategiko horiek. Unibertsitateen mailako azterketa egin dugunen artean iritsi gara punto batera, eta da gure lan tresna izan daitekela goi mailako hezkuntzaren eta ikerketaren euskal eremu bateratua sortzea. Bilatzen duguna da egingarriak izan daitezken lanlerro proiektuak. Ardatz moduan hartzen badugu euskera eta lurraldetasuna, nik uste lanbide heziketak daukan espiritu, proiektuak egiteko espirituak eta elkarren artean lan egiteko gogo hori eta esperientzia hori ekarri dezakegula ona. Adostasuna egitea nahi dugun horri begira. EHH eta LHko lantaldeetan agertzen ari denaia proiektu konkretuak, bata da hezkuntza formala eta ez formala uztartuko lituzken ildo lerro handi bat, bertzea da 0-3aren ingurukoa, ez, nola kohesio horren baitan, lurraldetasuna perspektiban edukita nola egin genezaken, eta hirugarrena litzateke nazio mailan eta nola egin genezaken Euskal Erasmus bat. Beti esaten dugu, ezta, nahikunde partekatuak behar ditugu. Gure taldean behin eta berriz agertzen da zerbait oso importantea dela erakasle edo profesionalen formakuntza bera. Gure geletatik pasatzen baitira ikasle pila eta mezu argiak pasarazi behar ditugu edo hemen aipatzen ditugun horiek. Lehenik erakaslei edatu behar direla, gero guk pasatu alizaiteko ikaslei. Gaur lortu behar dutena da, adostea, zeri jarri lehentasuna, ze ardatz estrategiko aukeratu, egingarria, bidegarria izan dadin, beharko dituen, puak, zoruak eta baliabideak ondo definituta.